Ja, askapen sound sistema hementxe Euridia Studioan. Ja, itxaropena marrazten dugu izartegian, ametsak eraikiz biharegi bihurtuko dira. Well, ez da utopia baizik eta beharra, premiazko beharra, kolorengatiko diskriminazioa, hormak eta eziak klase gizartea, giza eskubideak errespetatu arte, misegure everywhere jotakem, oie berdintasunezko gizartea, lortu arte bidezko sistema, giza eskubideak errespetatu arte, misegure everywhere jotakem, oie, Eyo, laster disko berria mundua salgai.